3, 2, 1, Nor aurrera. izan da azken legegintzaldi honetako alkatea? Jon Ajuria, Alberto Garriza, Roberto Ibarretxe ala Gaizka Pineda. Nik uste dut Alberto Garriza izan dela. Zein elkartek antolatzen du urtero pasio bizia? Gaztekabi, Arkontxako Jai Batzordea, Los Visitadores edo Jesusen Bihotza. Gaztekabik, baina besteen laguntzaekin. Zenbat sumar horri berde agertzen dira Saratomoko armarrian? 4, 3, 5 edo 6. Ideari pensen 4, uste dut. Zein ekintza antolatzen du urtero Los Visitadores motor taldeak? Halloween, Oktoberfest, Kanpora Martxoa ala San Bizenti eguna. Oktoberfest.